Netzako behasain justuko bat azken finen da herritar danak parekidetasun baten tratatzen ditun herri bat izatea, ez? Herritarrak parekidetasunez bizitzea aukera eta baldintza berdinek eukiz, bai kanpotik etortzen dienak, bertan biziganak, emakumeek, LGTBI kolektiboa. Ezberdintasun sozial ekonomiko gabeko herri bat, miseri gorri inor biziko litzekena. Gaur egun ere ikusita, miseri hortatik iesi datorren nahi launduko liokena. Herriko baliabideen gida bat einez, elkarbizitzako programa sustatuz, iruditzen zaigu oso garrantzitsu edala bertan bizigeanak eta kanpotik datozenak harreman baten barrun sartzea eta integratzea. Oidana konpontzeko hartuko ditu neurrin arten, figura bat sortzeko asmoa daukeu, prekaritaten kontra burukatzeko, lan merkatu pixka gehiago regulatzeko herri mailan. Beste alde batetik kalen izenatan emakumeen irudi eta presentzie txertatzea eta baita kirol alorren ere baliabidek ematea emakumeen presentzie areagotzeko. Eta etxen arazokin gaztentzako alokairu sozialak bultzatzea. Oso garrantzizkoa ikusten dut parte hartzailea den herri bat bultzatzea, nun herritarrak erabakitan parte hartzen duten. Aitor Martin urtean naiz eta EH Bildutik aurkezten naiz. Azkeneko 4 urteotan indeun lanai jarraipena emateko eta benetan gauzak aldatzeko pentsatzen dutelako bide egokina dela. Ni Maili Imaz naiz eta aurkezten naiz EH Bilduko zinegotzi bezala, azken finean ikusten dutelako herri mailan badarela hutsune batzuk eta urtetan zehar militantzian jardun izan dutelako burruka baten eta EH Bildu iruditzen zaitelako politikalki partidu egokina, hortan jarduteko.